emoten dugu ezetz, ez da? Badirudi Gallardonentzat eta Eliza Katolikako zenbait sektorerentzat, guk ez daukagula gure burua zera batitzeko eskubiderik, ez garela subjektuak eta ganera tutoretza bat behar dugula erabaki zuzenak hartzeko. Eta bada hori motibo bat, hori horren kontra agertzea, bada motibo bat gaur hemen manifan egoteko, ez Maite? Bai, nik uste dute teorian, emakumearen berdintasunean eta hainbeste urrats emondan itxunak edo horretan, ba honek erakusten duela, ba benetan, nun gauden ez da? Eta holako gai baten inguruan, hain oinarrizkoa den gai baten inguruan, ba benetan nuk okatu nahi ikusten urban da, izo barrikeria. Bai, beti dau psikiatra bat edo mediku bat ez esango duena gai garen abortatzeko edo amaizeteko edo azkenien ba, erditzea gure gorputzien gertatuko da fenomenoa da. Gero, bueno, hau ere arazo nazionala da, edo agenda politikoan zer leku tokatzen zaio gai honi? Hore, transversala da, ez da? Danoi pertsona bezala tokatzen zaiguna da, eta honetan ere ikusi nahiko genuke, ba, benetan ez dela emakumean arazo bakarrik, ez da? Pertsona denona dela, eta beraz, ba, herriaren ere badala. Edo zein azinotan, nik uste eta espezie moduan jaiotzeko bi aukera daukaguz bakarrik. Har edo eme, orduan, edo zein azinotan emakumio gara gitzienez zedatuek dinoe gehiago nazio horretako gizartearen 150. Beraz, imposible da pentsatzi arazo hau ez dela nazionala 150-aren gorputzen ganetik erabaki batzuk hartu nahi direnien. Esan alda nahi dana, baina nik uste oso arazo garrantzitzue eta edozein naziotan arazo nazionala bada. Gero, bueno, guazen Espainiako parlamentura, esan duzu horintza nola bueno, emakumeak ez gara sujetuak eta gainean tutorizatuak izan behar dugun, edo ba ez dakit, ez gara ezertarako gai, ez? Zer da hango, nola zintzen izate emakumeak Espainiako parlamentuan, baita parlamentaria zaretanak ere, zuen hitzak eta zuen figurak badauka pixua, nola zintzen izate? Ez, ni sentitzena ze oindala 20 urte bertzotan sentitzen ginen moduen ezta botaten gandu zen bertzoak eta askotan jentiek esaban entzuten ba, gure abotza ume abotza salako edo beste modu baten kantetan genduleko eta uste dotan antzerako zehozer gertatzen dala batzutan emakume politikarizekin ez? Ez badaukazu oso formulazio maskulinoa ikubilegaz tribuna jo eta ez dakit zerrezan ba, azkenien pasetan da pizkat anekdotiko eta gero kupoaren kontu hori nik uste dut bete behar dela, ez? Alderdi politiko bakoitzetik ez dakizun bat emakume egotearena. Baina azkenien Espainiako Kongresuen emakume kopuru handi bat, joaten da oso asumi dute lorontzi utzek izango direla. Adornureko dauzelan eta kupoa betetak orduen, ez daukate uren alderdi barruen be inungo ez dakit inzidentzirik edo garrantzirik. Eta hori ikusten da jarreretan, eta ikusten da, ba, bueno, gainen nortzuk hurbiltzen diren, eta azetan, eta hori ikusten da. Eta nik uste dut, ba, gure kasuen jakinda guk esaten dugun hori eiakiela interesetan, ukatu nahi da ben gatazka baten adierazle garela, ganera neskak, ganera esaten da benez, feaz. Ba, uste dut guk esaten dugune ez dut ziela, bape ardure edo saiatzen direla baztertzen. Bai. Hauntzan gaurdiko estu da moduan, ez? Hombre, berez, gaur egungo hanko parlamentua pareta bada. Orduan pareta bada gizon eta emakumeentzako, baina honentzako ondo esan duen moduan, puntu horiek guztiak eukita, ba, ia non garen gu, ez da? Azta honetan, Amerikar batzuk egon dira etxean, eta harrituta galdetu zean, kaukukuan gaiakin, ba, zenbat emakume garen zailan, ez da? Jo, eta hain beste zaretez, karo, estatu dugu batutako senatuan, eguneko lau bakarrik, eta bai, eski itxurak erio dutza da. Osa, benetan ze garrantzi dauka horrek, eta ze kaso itzen zaio honi, eta benetan emakumeak gizonen pixu bera balute, horlako lege bat aterako zen, edo bai gainean egon gozan, eski pentsa ezin da, ez da. Ordan horrek esan nahi dau, itxuraz bai, baina gero benetan ez dagoela hor. Bueno, ez du, gura dutik esango dugu, ba, justo horretik animportantia, ala anotea, osa, gero... Bai, egotia importantia da, nik uste argazkize bakarrik, nahiz eta jakin florero utzek direla asko, importantia da, kongresuko argazki bat agertzen da nien prensan, behintzen neskak egoti hori, ni ja pitilinen argazkizekin kantzeta bat. Behar da periodiko ezabaldu eta alu batzuk ikusi edo imaginetan, osa, beharrezkoa da, bestela
ez dago inundik inora munduaren realitaterik, ze 150 gara, beti izaten da, baina 150 gara itxienez. Gero, a ber, pasillotan, esan dezuena, ez? Pasillotan beste alderrietako emakumeekin edukiko dezu harremana, eta beste alderrietako emakumeek baita PP-koak ere ez esaten dute lege honen gainean, edo... Ja, bueno, azkenian bakoitzak joaten dau. Zera, hombre, PSOEk bai argi dago bandera hartu duela gai honekin, eta justu Elena Valenciano Europara begira gai honekin ari da jota fuego, ez dakit, benetan zen iztuta edo zer, ez da, baina uste otor bai nahiko pixuero eman diotela. Eta beste batzuk bai eskerra nintzekoak eta abar, bai, gai honekin badago kezka bat. PP-koak egia esan da gutxi hurbiltzen dira gure gana, eta baldin badaude bato beste gure zeldia maitzia tartian, ba dakizuen non gelditzen den gai hori, eta orduan hor pina osoa egiten dute, eta nik uste hartu dutela bandera moduan, ba, oraindik ere euren eskubiko botu horiek batzeko, ez? Orduan hori da pixka batean bizi duguna. Penia da guk aldarrikatzen dugu, ez? Aborto libre gure gorputzetari, baina onartu behar da pena bat dala bai PP-ek eta bai PSOE-ek kanpaina elektoralerako erabili nahi da bela gai hau, ezta? PP-ek peaje elektorala ordaindu behar duelako Roukoren lagunekin, eta PSOE-ek ba ondoratute dauelako eta Europeetan zeozer erakutzi behar da belako, ba hartzen deu gai hau eta honegaz bandera egiten deu eta aldarrikapena beti da euren 2010-eko legie balitzlez lortu aldan keizena, hortigora eserrezpalego legez, ez orduan, ba, pena bada honelako gai batekin, olako kampaina hain nahi izeti, bai, anekdota moduen, bueno, ez da hainbesterako, baina badau PP-ko neska bat Arenales, bueno, askotan etorten jaku berbetan, eta babera nahiko, bueno, nahiko berbatiz, eda, gure antzera, eta orduan, ba, askotan hurbiltzen da, baina abortuaren azken eztabaidan Koño y el moño famoso horita gero jesarri nintzen nire lekuen eta etorri izan bere lekutik eta ba, bueno, askotan etorri jat esaten eta entzeuselako gauzak, ba, inoz etorri jat esaten has estau gostezando y lo caiga zurrez comer menos hidratos de carbono porque dan sueño, oza, entzeuse komertzazio ez? Eta ikusi neban orduan beba bat atorrela ni gaineta, pentsen eben oin behin ganeban zeo zer edo arrauzi edo eta esazten hoie honin, baia diskurso, pero esan ze, txau! Eta esan eutzen niko jo guapa, bai aleik enoz gereiz trenkar. Eta arrezkero iak gehi jau inoz etorri eta ez dakit asarratu egin bada edo... Komentzidu. Ez dakit oso ondo zein dan emotiboa. Oso ondo, gero, bueno, abenduan erabakiko da. Ze da egin daitekena edo ze bidea dazkagu? Nik uste dut presiño soziala gortua bezalako. Garrantzitsua da. Ikustie bakarrik dauzela gizartien aurrien lege honegaz, hori importantia da. Eta gero guk egingo dugu guri, gukean esaten dugune behor geratuko da, eta diskursoa lantzi ondo dau, baina nik uste dut kalien irabazi behar dugule borroka hau, eta kalien ulertu behar dabela jentiek, ba azkenien abortatzeko eskubide defenditzie ez dala munduko fetotanak hil nahi dugu zela, dala gure bizitzako momentu konkretu baten, bitan edo hamarretan, erabaki egizeteko eskubide horrek ez du esan gure guk danok aborte behingo dugunik edo inor derrigortuko dugunik horretarako, baina aukera hori existitzia, oza, hori defendatzen ikusatu oso importantia dela eta gizarte, oza, kalien irabazi behar dugun debate bat da. Hau ez dala bizitza eta eriotza, hau mitin egotatzen duguna, ez dala bizitza eta eriotza, ez dala edi dala aukera euki bai edo ez, eta nik uste dut hori dala gizarte bat dugu dugu. Eta bakalien egon, eta guntut horretan neskak eta feminismoak imaginazioa hundiz euki deuela beti, eta bajoan bier garela bide horretatik. Errestetuan bidetik, ez? Azkenean, argumentuak hainbeste dira, oinarrezkoa gaure gurekin dauk erabakitzea, ez da? Baina ezke, gainera ikusita, benetan lege hori jarriko balit, abortuko indestinuak, ze kondiziotan, ze karroko lukien horrek, askoz, gehiago, ezke, horreko direkin askoz gutxio dira gaina. Argumentuak hainbeste daude, horrekin burruka egitea,
kalian, gauden tokian, han askotan entzungo da. Askotan entzungo da, ze ateratzen da gaia askotan gainera. Eta bueno, jarraitzia eta ez gelditzia, ez da, askotan hori gertatzen da. Olako burrunda bat horreta, erantzun bate bat ondo, baina gero pra gelditzen da, orduan, ez, baina. Eten gabe ematia eta argudioekin da gero eta gehiago izatea. Bai, naiz eta legie onartu ez erretiretik, kaletik. Debate honek egon bideu beti hor, eta azkenien da eskubide bat, baina da hori baino gehiago, ez, simbolizatzen duena da, gure gorputzen jabe, buizeti, eta nik uste dut klabie dela, Elizien erretireti ez zabai da honetatik, oso ondo iruditzeiak Elizien iritzize, baina bueno, horretarako deki ez Elizak eta euren, bueno, euren lekuek, eta uste dut gizartien eta erabaki politikoetan inzidu behar da benak beste faktore bat zuen. Duen, ba, eta emakumeen eskubide nartuan, bueno, bueno, suposatzen dena atzera pauso hori, ba, ezin dugu lo nartu eta. Gure Sabino, badakizue, gizonak beti sartzen dire bierreztan. Eta azkeneko galdera bana, bakitzatzeko, sondo?